hasteko. Ja pasadia, bueno, ja 5 minutu ditugu territatik, así que hasiko geha gaudenekin, bai. A ber, pixka da azaltzeko ze egingo egun gaur, edo zein den asmoa. Ideia izango izateke, aste guzti hauetan zehar ikusi ditugun gauzak ere pasatzea, eta bai, bat artea guzteko ere bai, zuek ukitzak ez zuten galderak edo zalantzak, bueno, hemen partekatu, eta azkenean, ikasi dugun edo ikusi dugun hori hobetzea. Bai, azkenean, gauzak bai azkar juten dira horrelako formazioekin, lantzen dugu gauza bat eta segitan hasten geha horrengo berri batekin, orduan, gauzak herrian gehatu daitezke hor pixkat zintzilik batzutan, ez? Orduan, pixkat ere fortzu moduan, bueno, ikuste dugu garrantzitsua zela bai horrelako zerbait egitea, eta, bueno, gero bai bestetik, bai, tarte utzi daiteke bai, jendearen ekarpenekin, hemen ikusi ditugun gauzak ere bai, agian interesarak izaitezkenak ere, lantzeko edo bentsat aipatzeko. Bai, ordun hori, gaurko asmoa pixkat izango hori. Nik, ez prestatu aurkezpena, hemen bakarrik euskaren moduan jarrieten zerbait da, bai, pixkat aurreko saioekin, saioen jarraipena. Orduan, nik berez, nire aldetikan bentsat hasiko naiz, agian, ikusietena, zalantza gehiago sortu dituzten gauzekin, ez? Tailerraren hainbat puntu ikusi edo lantzea, eta gero azkeneko kalifikazio burarena, agian izan dira, eskatutako zereginarekin, moldaketak egon dira, eta, pixkat, zailtasunak egon dira gero horrekin lotuta. Orduan, ere bai erabilikoet hori errepasatzeko eta, lantzeko berriro, agian. Eta gero ja hortikan aurrera, abusatuko naiz, pintzera bat botatzen, orokorren ikusi ditudan gauzekin, eta gero ja, zuei bai tartea utzi, zuen zalantza, galderak eta botatzeko, eta horiekin ere bai, sartzeko edo jartzeko. Así que hori izango asmoa gaur, bai. Ezakit zuek ere bai dakazuten zerbait buruan galetzeko gero lehenengo zati honen ondoren, edo zer gauzarekin txatera bai dakazuta, así que bota zuen galderak lasai, edo bestela gero ja, mikrofonoa zabali dakazutela, ja bota zuen galderak eta listo. Ados. Baina, printzipioz hori izango hori izateke asmoa, ez da saio bat alo uso bestetan bezala, baizik eta gehiago, edozen galderak eta egiteko. Bai. Así que hau guztia esan da, partekatuko ja nire pantalla eta ja zuzen esatuko naiz Moodleen, hasiko naiz lehenengo tailerrarekin, bai. A ver. Segunditxo bat. A ver. Vale. Tailerrarekin hasteko, tailerrean ikusi genuen lehenengo, nola, jongo nizu lehenengo beto nire ikastola. Ikusi genuen nola sortzen ziren tailerrak, bai? Tailerra nola sortzen zen, ze zarpen osatzen ziren eta guzti hori, ez? Gure praktikaldian, nik batez ere gero garantzia eman ari izan nion ezarpen kontu, jau da, tailerran nola osatzari, bai, zeren gero ja, ikasleen esku geratzen den gauza bada horren osaketa edo jarraipena, eta hori, horako praktika batean, agian batutan komplikatu zaiteke, denek egin ahal izateko zerbait bezala, ez? Orduan,
Tailerraren asmoa zen pixkat hori. Batetik, tailerrean ikusi genuen bezala ez, ze fase bereizten diren, hemen ikuste ditugun faseak direnak, bai? Eta gero, faseako itzake bai nola funtzionatzen duen. Eta hemen arazoa askotan zen izaten da, ba hori, entregetan batez ere, ez, esan dezakegu. Ikasle batzuk ez dutela entregatzen, edo entregatuta gero egiten diren esleipenak, ebaluaketak, zuzenketak, bai, azkenean gure eskutatik kanpo geratzen dien ezarpen kontu guzti horiek, ez? Baina, bueno, nik uste orokorrean garrantzitsuena bentsatzela ulertzea tailerraren dinamika zein den, eta ikustea nola funtsatzen duen, eta nola bentsat irakasleen esku edo kurtsoa kudatzen esku dagoen guzti hori nola kudatu daiteke. Eta hemen bai nabarmenduko nituzke, bentsat garrantzitsuena dutzen zaidana dela, faseen arteko trantsizioaren garrantzia, bai. Hau da, hemen kontutan aukera dugu, guk tailer bat sortzen dugunean, beti hasten gara lehenengo fase honetan, bai, eta gero goazela aurreratzen, tailerrak aurrera egin ala, ez? Eta kontutan aukera duguna hori, batzutan gertatzen den gauza dela, gu tailerrean sartzen gara, tailerra sortzen dugu, eta fase honetan geratzen gerara. Eta kontutan aukera duguna da, ja, ikasleak bidalketa egiten hasteko, inbar dugula trantsizioa bidalketa fase honetara, eta batzutan geratzen dena pendiente da hori. Tailerrari hasiera emateko, klikatu dugula hasierako fase honetan, edo bidalketa fase honetan, eta hemen berde geratzen den bezala, ja hemen dikan aurrera ikasleek beraien lanak bidaltzeko tartea dakatela, ez? Eta ja hortikan aurrera, ja jungo ginateke, aukera horrekin ez, aldaketa automatikoa egitaren ezarpen horiek, ja funtzionatzen bali badute, ja jungo ginateke aurreratzen. Bai. Eta hori da, ingoet sortu modu azkartxo batean tailertxo bat orain. Bai. Bai, bete zela izena jarri eta hori. Gero hemen, aukeratzen genuen hori, pisuaena eta esaten genuena, bai. Lehenengo kalifikazio estrategia, errubrika o dena delakoa, eta gero pisua, bai. Ze pisu eman nahi diogun kalifikazioari. Gero kontutan euki, Moodlek kalkulua egiten duen hori, bai. Eta molatzen dula gure kalifikazio ezarpenetara. Bai. Jotzeko egorrela. Eta hemen ja, aktibatu dezakegu, bai, ikuste zuten ezela, hurrengo fasea automatikoki igarotzea, bai, epe batetik aurrera. Hemen ja, nos olvidamos, bai, eta hemen jarri dezakegu bai enbalazioa mailera data, baina Eta gero bai beti, zer egin guztietan bezala jarduera osaketaren baldintza, bai. Garrantzitsu zaiteke, bentsat kontuan hartzea hau moldatu dezakegula, bai. Eta jarduera osatua, bai, txek edo berde eginda ezela gertzen den hori, ze balintzapean egongo den jarrita. Ikasleek eskuz markatu dezakete, bai, horrek nahi du ikasleak egintzat hori ikasleak markatuko dura eskuz, bai. Ez adirazi jarduera osaketa, hau da ez da jarduera osaketarik aktibatuko, edo balintza batzuk betatzen direnean. Bai, ikasleak jarduera ikusi behar du, gero bidalketan gainitzeko kalifikazioa jasa behar du, edo dena delakoa. Bai, eta hauek izaitezke garrantzitsuak, gero eskuragarritasun murriztapenak jarri nahi maitugula ustetan, edo zer eginetan, hauek kontutan eukitzea. Vale. Zerretak ezkakat. Bidalketa fasea... Vale. Vale, gu ja jartzegu, eta ikusten zuten ezela, berdez dagoen laukia da lehenengoa. Baina horrein ikan, tailerra bere horretan ez da hasi. Hau da, ikasle bat sartzen bada tailerrean, horrein ikan ezin du bidalketarik egin. Bai, eta hau da, kontutan okera egun puntu bat, trantsizioa egitea. Behin ja, guk trantsizioa egiten degula,
eta bialketa fasera pasatzen gala, hemen ja bai, tailerra martxan jartzen da, eta ja ikasleak hasi daitezke orain bialketak egiten, bai. Eta ben ja, EPA pasata, egingo izateke trantsizio automatikoa ebaluazio fasera, eta hor ja, egin gelitzake, ba, aipatutako bialketa esleipen horiek, bai, eskuz esleitzea, edo hausaz esleitzea, edo dena delakoa, bai. Hori ja, egiten den prozesu automatikoa da, bai? Eta gero pasako minateke azkeneko ebaluazio kalifikazio fase horretara, eta hori egiten duguna da, ja notak bidali, bidalketa eta ebaluazioarena, eta listo. Orokorrean ikusi dituan edo zuzendu dituan aspektuak horrekin lotuak dira, bai batez ere bidalketa fasearen trantsizio horren falta, bai? Eta bueno, gero bai, ebaluazio formularioan, gure kasuan zen errubrika, eta hori, hau ez errubrika, zetelako hori aukeatu, baina, errubrikaren ezarpenak, egokiez betetzarena, bai, baina, hori ja puntilla bezala izango horitzateken gauza bada. Bai, baina tailerrean, azkenean da hori. Konplexua eruditu daiteken zer egin bat da, horregatik, gure esku ez dauden gauza asko hartzaitulako bai kontutan, ez? Horren, gure kontrolatik atatzen den gauza bat izan daiteken ez, batzutan bai, barazo batzuk sortzen dira, horien arrazoiak edo, zergatik izan daiteken ez dugu lertzen batzutan. Eta hori zaten da arazoa, tailerrari batutan beldurra izatearen zergatia, ez? Eta hoxe, batez ere horrekin lotuta. Pixkat, hau nik mugu orokorrean irakasle ikuspegitik edo ikusi etena. Ez dakit zuen aldetikan, zuek sartuta tailerrean aritu zinetenean, ze arazo ikusi zen dituzten, edo ze zalantza sortu zitezkizuen, komentatu ditzakezue, nahi behar zute orain. Eta horiek argitzen saiatzeko, edo zalantzak argitzen saiatzeko. Ez. Bale, pixkat hori, esan dakoan, nik orokorran ikusi ditudan zalantza edo ez dut esango arazo, baizik eta gehiago ezarpen kontu horiek argitzearena. Bale, eta gero, bestetik azken aste honetan izan dugu jarduera dela kalifikazioarena, hori, batez ere arazoa sortua zeraginaren eskaran egondako aldaketen ondorioz, eta gero horrek suposatu duen, pixkat aldaketa ez, edo kontzeptu aldaketa, bai. Zeren nik esaten eskatzen dizuen, kalifikazio liburuekin, kalkulekin eta jolasten aritzeko, zeregin bakoitzari pixu bat ematearena, eta eskatu nizuen hasiera batean tailerrari eta zereginari pixu ezberdinak ematea ez, batari 160ko pixua eta bestari 140koa. Eta, karo, gauza da hori, tailerre batean ez dela kalifikazio bakarra ematen, baizik eta bi ematen diela, ez? Batetik, eta ikusten zuten bezala, batetik bidalketarena eta bestetik ebaluazioarena. Bai, hemen jarri sartuko nahi zobeto. Kalifikazio liburuaren ezarpenetan. Bai, eta hemen ikusten ditugula modelek sortzen ditugula bi nota, ez? Edo bi kategoria, bi elementu beto esan da. Bai, bidalketarena eta ebaluazioarena. Bai, eta horrek sortu zuen hasierako aldaketa hori, bai, eta ni saiatu nintzen, hori moldatzen, zeregin hori, ez? Eta esan ez, 160ko pixua
zuela batek, bai, pisu horiek moldatzea, bai, eta batei ematea pisua eta bestari bestea. A ber, vale, orduan, karo, dienez gure kasuan bat bezala hartu nahi ditugunez tailerreko notak, nik proposatu nuna izan zen hori, tailerra izango zen ez 160ko pisuarekin, bi elementuak, bai, kategoriaren ezaugarria aukeratuz, biak, bai, bi elementu hauek pak batean biltzea, karpeta batean biltzea, dela tailerraren karpeta batean biltzea, bai? Orduan, karo, guk hasieran, tailerraren ezarpenetan pisuak banatzaitu guia, ez? Tailerraren bidalketari 80ko puntuazioa, molatu daiteken ere bai, eta ebaluazioari 20koa, bai? 180 eta 120ko pisua. Orduan, ni proposatzen duna zen biak kategoria batean bildu, tailer karpetari dela biak biltzaituen horrei formula bat esleitzea, izango izatekena tailerraren formula kompletoa, eta horrekiko genukeia tailerraren nota finala izango izatekena, 10etik lortutakoa, eta gero eukiko genuke zereginarena, eskatu nizuen ere bai zeregin bat sortzea, eta zeregin horri beste piso ematea, orain eukiko genuke tailerrarena, eta sortu berri zenuten zereginarena. Orduan, horria bai, alko genukela egin zereginean eskatutako 160ko eta 140ko pisuaren jolas hori, ez? Digamos. Egin goten izango borratu horren sortu berrieten tailerra. Hauxe. Ez bihatzeko hobeto. Vale, eta listo. Bai, horren, eskatzen dizuen pixkat hori. Eta egin gotena izango da... A ver... Vale. Bueno, ezabatzen nahi dira orain sortu duten tailerreko zea horiek. Bai, baina eskatzen dizuna zen hori. Orduan, hori... Saiatuko ez egiten orain, pausuz pausu nola egin daiteken hori, bai? Baina, bueno, modu simplaten egingo eta, a ber. Bai? Bai, matxin. Bai, barkatu. Bai, egunon. Gauzatxo bat, hor ikusi duzun kalifikazio liburu horretan, gehienezko, ez dut ikusten oso txiki da nire, kalifikazioa. Handitzen. Nun esatezu, bai? Pantean ikusten dana. Bai. Gehieneko kalifikazioa daukazula jarrita 10. Eta guri esan zen igun, egun jartzeko, ezta? Nik zereginan esatezu? Azkeneko zereginan eskatutako... Oroko, ez bakoitzea, pentsatzen du jartzen zuela puntuak, eta egun jarri behar genuela, eta gero metodoa errubrika. Bueno, berdin dio, nire galdera da. Hor 10 jartzen du. Orduan, ez dakit zer gaitik, baina nirean jartzen du. Tailerrean guztian jarri nuen egun, eta bestean ere egun, baina gero ikastaroan guztira 200 jartzen du nirean. Hori batetik, eta gero bestetik, ia berdin dion, 10 edo egun jarri, berak egingo dizkizula, pentsatzen dut batean aterako duela 10etik zenbat lortu duzuen eta beste honetik zenbat, baina nik pentsatzen nuen berak pisua jarri eta berak egiten zituela, eta formularena bazela beste modu alternatibo bat, baina superarita komenzuagetik ulertu dut gauza biak egin behar direla, ezta? Pisua jarri hemen, gehi formula. Hori dira nire zalantzak. Bale, hasieratik hasita, lehenengo zalantzarekin, gehieneko kalifikazio hori, hemen nik egin dituen moldaketak, gehieneko kalifikazioarena da, zuek hartu ezakezuten erabaki bat, hau da, defektuz,
zuek zer egin bat sortzen behar zute, defektuz gehienezko kalifikazio automatikoki Moodlek jartzen du 100, baina gero zuek eskuz hori molatu ezakezute, zuek nahi zuten gehienezko nota horretara. Bai, nik nire ikastaro honetan, normala gora kako txartean ekarriet eta 10 moldatuet, bai, gehienezko kalifikazioa 10 izatea. Horregatik, ikusten zuten bezala, sortu nun zer eginean, gehienezko kalifikazioa da 10, eta gero tailerretan moldatu dut kalifikazioa, gehienezkoa izateko 8 eta 2, hau da, totalean 10 izateko tailerraren nota orduan. Gero ja Moodlek hori kontutan hartuta, egiten du moldaketa eta egiten du, hemen nahi agertzen zait 100koa. Bale, zoi agertzen zaizue 200koa, zergatik. Agertzen zaizue 200koa, Moodlek hasiera batean, zuk ezer esaten ezan badiozu, egiten duelako gehienezko kalifikazio guztien arteko batura. Orduan, hori kontutan hartuko balu, nahi hemen agertuko litzaiake 20. Bai, zoi 200 agertzen zaizuen bezala. Baina hori, ez da erreala, bai. Bale, ez zaita agertuko. Jone. Egingo, nahizak izarratik desbeni agertzen zai, baina, zu dezarantza argitzeko sartuko naiz, eta baimena baten baiazu zure ikastaroan, zein da zure ikastaroaren izena, barkatu? Bilatzeko hemen. Itxaron, uste dut deitzen dela adimen artifiziala edolako zerbait. Bai, ben, Eskuntza. Adimen artifiziala eskuntza. Bai, hemen txo. Vale. Ez el molaketarik egingo. Vale, zure agertzen zaizu hemen 200 dela, tailerraren eta zuk sortezun zer eginaren arteko gehienezko kalifikazioen batura. Bai. Orduan, kenduko edizu behimena. Vale. Zuk hemen ikustezu jartzen dula, defektuz denei jartzen dugu, hau, dela agregazioa naturala. Bai, eta ez du aldaketarako aukerarik ematen. Bai, baina zuk ematen baiozu hemen galdera ikurrari, berez jartzen du agregazio mota desberdinak aukeratu ditzakegula. Bai, kalifikazioen bataz bestekoa, kalifikazioen mediana, baxuena, bai. Orduan, defektuz jartzen du naturala. Horrek esan nahi du. Naturala esan nahi du, Moodlek automatikoki egiten dula, ikasleek atatzen duten noten batuketa. Bai, hau da, kasu honetan, tailerran ateratako nota gehi, zereginan ateratako nota, berdin, nota finala dela, 200. Hori, aldatu ezin den gauza bat da. Hau da, ikusten zuten bezala ezean alatzeko aukerarik ematen, makarrik naturala aukeatzeko aukera ematen zuen, bai. Orduan, horrek, horrela zer ikusiak gero hemen ikustegun pisuak honekin, bai, eta zuk esaten zenean, zu galetu duzu, pisuetan jartzen dugun, ez, pisuen banaketa hori, zu jarri ezun bezala 60 eta 200ko hau, ea hau nahikoa den, edo gero bai formula den alternatiboa, bai, eta formularen bideoa da alternatiboa, bai, zeren berez, pisuak banatzen maitu du, bai, eta Moodlek egingo balu bere kalkulu reala, hau da, tailerrari 160ko pisua kontuan daukut, eta zereginaren 120 bakita bien artekoa eta bestekoa, bai, berez ez diguk eman beharko 200, hau da, ez luke kalkulu hori egingo. Baina, karo, pisuen zenbaketa hau lotuta dago guk hemen aukeratzen dugun, bai, agregazio hau honetan aukeratzen dugun prozesorekin. Funtzionala izateko, bai, pisuen hau funtzionala izateko guk esaten dugun bataz besteko horrekin, hemen aukeratu beharko genukena da naturala beharrean, aukeratu ezin dugun, bataz besteko, kalifikazioen bataz besteko ponderatuaren aukera. Bai, kalifikazioaren bataz besteko egingo aukeratuko bagenu, pisuena horrek bai izango lukela efektua. Bai, de hecho, agian batzuk ikusten zutea, baina laugarren gai honetako, lauza honetako eduki gehigarrietan, bai,
bideo bat sartu nahi zuen, eta bideo horretan bai ikusten dela ondo, bai pisuen molaketak eginda, nola Moodlek ja automatikoki egiten duen bere kalkulu hori, eta ja ematen dizun nota erreala, bai, 160 eta 40 pisua kontutan hartuta. Karo, gure, ikusten zuten bezala, hori aldatu ezin den zerbait denez, bai, Moodle dakan ezarpen kontu batengatik, eskatzen dizuen formularena, bai, zeren ja formula, guk eskuz hartuta formula egiten badagu prozesu hori, ja bai, guk eskuz hartu egun formula bat denez, bai egingo dugula kalkulu hori. Bai, pisuen banaketa hau kontutan hartu gabe, bai, orduan. Guk formula erabiltzen badago, ja, berez hemen jartzen dugun hau ez da baloratuko, bai, Moodlek ez du kontutan hartuko duna izangoa, formulan jarri dugun, formula hori, bai, ekuazio hori. Eta horregatik zen hori, eta horregatik agertzen zaizu zuei berreuneko hau. Baina berez, hau da irakasleon, edo kudeatzaileok ikusten dugun gauza bat. Gero ikasleek ikuste dutena da, benetan eta duten nota hori. Osa, eta duten kalifikazio finala, hau da. Osa, ni atatzen bali manaiz, eta sartzen bali manaiz ikasle bat bezala, bai, nik dakat nire erabiltzailea. Bueno, ez dakit nola ikusukoen, Baina, berez, nik ikusteetena da, nire 8,6, ez? 10-etik 8,6. Bai, ez dakertzen ez 200, ezen agertuko 200, ez zelako nire nota maksimoa, ez? Baina, ateako litzateke, guk jarriagun formularen araberako nota finala zenbateko izango zen, bai? Hori atako zen. Osa, hori kasu honetan, 8,6 ikaslearen kasua. Martin, Bai. Martin, parkatu, nik egin du formularekin eta jarraitzen da hori binek ipintzen, ez da egiten aldaketa, naiz eta formula ipini. Aldaketa zerrena? Jarraitzen da 200 eta piko, ez unekoa. Naiz eta formulak eta formula ondo ipini, nik uste dut, ondo ipini duela. Bai. Bale, egingo etena izangoa... Bale, txone. Kalifikazio hori sartu baiz. Bale, egingo etena izangoa, pausuz pausu, kasu honetan nola sortuko zen formularen prozesu hori, eta ja ikusko zute, berez, ja Moodlek hori kontutan hartuta, ja egiten berrezaltzen duela dena. Osa, nik hau ez dut eskuz zikutu, hori ja da Moodlek kontutan hartu duen gauza bat, bai. Orduan, nire kasuan da 10-etik, bai, baina zuek egiten bazute 100-etik ez dago gaizki, bai, azkenean da nota maksimo bat, bai, adibiderako, besterik gabe. Orduan, egingo etena izango da, tailerreko kategoria ezabatu. Vale. Eta demagun ditugula hori, bai, nik dakat zeregin bat sortuet, eta tailer bat sortuet. Eta tailerran ditut bi nota dela bialketarena eta ebaluazioarena. Vale. Orduan, gure zereginean eskatzen izuna zen tailerrak izatea 160 pisua. Eske ja gengo dena ezabatu. Vale. Ikustez dute ja hemen aldatu zaitela. Izango izateke lau zuen 200 hori izango izateke. Nahi agertzen zait 20. Eta hori da formulan ja borratuetelako jarritan ekan formularen ekuazio hori, bai? Orduan, nire dakat 20. Zuen 200 izango izatekena edo jarritakagun horri. Zergatik, Moodlek egiten dulako gehienezko kalifikazio guztien batura. Bai, zergatik, dakagulako agregazioan jarrita naturala. Bai, naturala dakagu, orduan Moodlek egiten duna da, automatikoki batu kalifikazio guztiak. Orduan,
ikasatek hemena zereginen ateako alu 8, bialketan 6, bai? Demagon. Eta ebaluazioan 2, horren gehienezko kalifikazio eukiko luke 16 hogeitikan, bai, zuzena da, modelek hori egiten duen nota badelako, baina gure ez hori interesatzen, gu nahi dugu nota egitea 10etik, edo 100etik, bai. Orduan, hori da saietuko gana egiten, eta hori da formularen bitartez egingo egun gauza bat. Bai, eta formularekin ide zenbakiekin, bai? Hori da, ide zenbakiekin. Naiz eta egin? Bale, ezin dut. Bale, saiatuko naiz azaltzen eta, ea horrekin konpondu daiteke, bale. Orduan hori. Egingo etena izangoa, guk tailerrako bizeragin hauek elementu hauek nahi dugunez bildu, kategoria batean biek ukitzeko, biak biltzeko 160ko pisu horretan, bai? Kategoria bat sortu, bai? Horan egingo diot, hemen goian, kategoria bat gehitu. Jarriko dut izena, tailerreko nota, adibidez. Kurtsatuen agregazagatzen du natura da, utzeko egorrela, eta aldaketa horreko ditugu. Orduan ikusten zute, ja hemen sortuela karpeta bat dela, edo kategoria bat dela tailerrarena. Baina barruan ez daka ezer. Bai, guk sartu ditugu bi elementu hauek, tailerreko bi elementu hauek karpetaren barruan. Nola? Hemen ditugu bi gezitxo ezkerraldean, klikatzen dugu gezitxoan, eta mugitzen dugu honea, tailerraren barrura, bai, lauki honetara. Klikatzen dugu, eta ikusten zute sartu dela barruan. Eta berdin, ebaluazioarekin. Bai? Oraintxe bertan ditugu bi elementuak tailer karpetaren barruan. Bai, ikusten zute dagoela pixka desplazatuta eta ikusten dagoela barruan. Eta zeregin dago kanpan, bale. Gure tailerraren karpeta honen notaren formula egingo dugu hemen. Ikusten zute jartzen da tailerreko nota guztira. Guztiraren jartzen du 10, delako modelek egiten duen prozesu natua hori, ez? Dela gehitu, gehieneko kalifikazioek, 2 gehi 8 berdin 10. Vale. Berez, hau horrela utzi genezake, zeren kasu honetan bai dela batuketa, formula bai izango izatekela batuketa, gehieneko kalifikazio batuketa, bai. Hemen ez dugu bataz bestekorik egin beharrik, berez. Gure tailerreko nota delako, ebaluazioaren nota gehi bialketa. Bai, 8 gehi 2, 10, berez hori da. Baina, bueno, egin genezake berdin, formula bat sortu. Orduan, hemen editatu honetan, editatu kalkula egingo dugu, berriz gungun ezatzera, bai. Gure tailerreko nota guztiraren, bai, tailerreko nota guztiraren hemen editatu atalean editatu kalkulua eman, eta sartzen gea hemen, gure formula jazteko honetan. Dela, berdin, parentesi, bueno, berez, egingo genukena izango da, hemengo ide zenbaki hori, baizuk esaten zenuna ide zenbaki hori aukeratu, eta hemen jarri, gehi, gehiago. Eta aldaketa gordeko genuke. Bai, eta jakiko genuke gure tailerreko kategoriaren formula eginda, bai? Eta nota finala, bale. Eta hori egin barko genukena da, bai, dakagu ja, tailerraren nota finala eta zereginaren nota finala, bai. Zereginari emango dugu 140ko pisua bataz besteko dako, eta tailerrari 160koa. Bai, hau da, ja, zereginan hasieran eskatzen zenaren prozesua, bai. Horren dikan hori agertzen zego. Orduan, hori nola egiten da? Ikastararen nota guztirako atal honetan. Bai, ikastararen nota guztia izango da, tailerraren nota eta zereginaren nota kontuan hartzen dituen nota, bai. Horren, etorko gea honea, editatu atal honetara, ikastararen guztirako atal honetara. Klikatuko dugu editatu kalkulua, bai, eta hemen iratzeko dugu formula. Dela, berdin, hau beti hasikoa berdin nikurarekin. Orduan, egin dugu berdin,
Bale, ikusten zute, tailerreko kategoria horri, bai, kategoria sortetela, baina ez dela jarri ID zenbakia, bai, hau gertatu daiteken gauza bada, ID zenbakia jartzen aztea, bai, baina, bueno, hemen idatz ezakegu eta jarriko jot, ba, zakit, tailer. Tailer. Gehitu ID zenbakia. Vale, eta ja, ikusten zute, ja, gaur dela tailerraren izena, ID zenbakia. Bai, horren jarriko egu berdin. Parentesaikoiko egu. Aukatiko egu tailerraren ID zenbakia biak, bai, ebaluazio eta bialketa hartzen ditulako kontutan, bai, guk sortu egun kategoria horren izena da. Itatxiko egu hemen. Bider 0,6. Bai, 160ko pisuari. Gehi. Parentesa saldu, eta beste zereginarena. Bai, zeregin normalarena. Bider 0,4. Hau izango izateke formula. Epa, barkatuko ezke garriet. Bider ez, osa gehi ez, bider. Vale. Berez ja formula kalkula, osa idatzita hori da. Vale, formula ja idatzitago. Baita ikusten zute hemen ez zela latu, orain dikan. Baina nik hau da modelek egingo duen aldaketa gero ja notak sartzen hasten direnean. Bai, nik ez erikutu, de hecho nik hemen editaturi ematen badiot ez dakagu aldatzeko aukera. Bai, oza, hau ez da eskuz aldatzen den gauza bat. Bai, sin más. Baina ni sartzen naiz hemen Talaioseko karpeta dela ikastararen izenaren barruan. Bai? Editatu zarpenak. Bai, hemen ikusten zute dagoela gehieneko kalifikazioa, bai, eta nik hemen bai sartu zaketela 10-rekoa. Agorreko eta aldaketa. Eta ja jartzen du gehieneko kalifikazio hori. Bai, baina, bueno, azkenean kontutan hartzen dena, modele kontutan hartzen duena da, guk sartu egun formula hori, bai, eta formula hori erabiliko du kalkulua egiteko. Gehieneko kalifikazio hori kontutan izan gabe edo dena delakoa, bai, azkenean egiten duena da, gure zerekin bakoitzaren gehieneko kalifikazioa, dela hemen 10-rekoa eta hemen 10-rekoa, horren formula idatzita, baina egingo dugu kastaroko nota finalaren kalkulu guzti hori, baina guk formulan jarri dugunaren, hemen jarri dugunaren arabera, aldatu. Barkatu, saltu naiz tailerreko kategoria marruan. Bai, guk hemen jarri dugunaren arabera. Ados. Eskerrik asko, Matxin. Vale. Orduan... Bueno. Itxone, eskua taltxan dela entzun dut, itxone, segun bat. Azkenean, gero ja hemen, hemen nire erabiltzailearen adibida dakagu, 8, 9, eta nota horren arabera, eta horren kalkulua egiten du. Aber, eskualtza duna, itxone. Esan? Bai, Matxin, beste itaun bat. Hor lehen egon zaren pantailan ikusten zen badago zutabe bat aukerak deitzen dena eta aldenak klikatu. Eta gero pisuetan ere aldak klikatu eta hori... Bale, nun? Bai, pisuak zutabean badaude jarrita zutabeak, baina badago eskerrean klikatzeko aukera eta aukeratu zutabean ere guztiak eta tailerreko nota jartzen duela eta badagoela aukeratzeko klikatzeko aukera. Zer gertatzen da klikatu ezkero edo ez baduk? Txone, barkatu, errepikatu zakezu berriro? Jarrita ganean, ikusten duzu pisuak, uste dut hori dela, aktibatu egiten dela, pisuaz klikatzen badugu. Ez badugu klikatzen ez duela lanik egiten edo zer. Hori da. Eta gero, aukeratu zutabean,
zer gertatzen da klikatzen badugu edo ez badugu klikatzen horretan. Hau esatezu? Bai. Aukeratu hau? Bai. Vale. Vale, lehenengo, bai, pixuena da hori, bai, berez hemen klikatzen baduzu, pixuak aldatu ditzakezu eta hori. Esatetena, berez, hemen egitetugun pixuen aldaketak ez du eraginik izango, guk hemen ezarpen hauen barruan, bueno, nahi izan agertzen, baina hemen naturala agertzen zaigulako, bai, bueno, hemen zurean ikusiko hobeto. Bai, hemen agertzen zaigulako, naturala, bai, orduan, gure zaigu interesatzen hori, orduan, interesatzen ezagunez, hauek itzali eta ukitzarekin nahikoa, eta ja formularekin funtzionatuko du bere horretan. Bai, vale, eta gero, zergatik, aukeratu guzti hau da ezarpen kontua. Osea, aukeratu ezakegu denak, ba hori, ezabatu nahi balma ditugu, edo, bueno, ezarpen horietarako, osea, berez, funtzionaltasuna hori da. Bai. Ba, egin behar nuen aldaketa masibo bat, edo benalakoa, pues, aukatzen zu zeinetan ezun egin aldaketa, eta listo. Bai. Vale, eskerrik asko. Vale. Hau jazanatuko. Vale. Orduan, bueno, berez, zeregin honetan, genuen zen hori. Kategoriakin jolastu behar izate hori, eta gero horrekin formulak ezartzearekin. Bai, hori da estarik. Gero ere bai hori, agian ikusiko zuten, Elisa ere bai aditu zen honekin jolasean, eta berak beste modu bat topatuzun kalkula hauek egiteko. Bai, formulak erabili beharrean, berak egin zuen kalkulatu guk eskatutako pixoaren arabera, zereginari eman zion balore bat laukoa zena, bai? Osa, gehieneko kalifikazioa 10 beharrean izatea laukoa, eta gero tailerrari 6koa. Horren arabera egin zuen molaketa, bai? Balazari biko pixa manda, bidalketari 4, horran 6ko total, horran 4+6 emango zion 10, eta izango zen nota finala. Bai, hori da beste modu bat, izaiteke beste modu bat, baina, bueno, formulak ematen digun aukera da, ja horretaz preokupatu behar izan gabe, formula horrutze eta ja modelek egitea kalkulo hori. Baina, bueno, beste modu bat izan daiteke hori, gure ikastaroan, elementu gutxi bat maitugu kalifikazio horrean edo dena delakoa. Bai, zaiteke beste modu bat, kalkulak egiteko beste modu zaiteke, hori, gehienezko kalifikazio hauek moldatzea, eta zuzenean gehieneko kalifikazioan ematea pixu hori, ez, orduan. Zereginari ematea 4ko pixua, tailerrari 6koa, eta prozesu naturala izan da, bai, 4+6, 10. Eta gorlitzai guke, ja, gehieneko kalifikazio hori. Hori da, izan daiteke beste modu, baina, bueno, formulekin praktikatzea zenez asmoa hemen, bueno, hori hoxe besterik. Vale. Zaki dago beste galderarik? Edo zalantzarik? Honekin lotuta, eta honekin jatzen dago, baina modelekin orokorran, baina lehenengo honekin. Entzuten da? Bai. Orain. Vale, Matin. Bai. Beitu, ide zenbakia jarri nuenean, bueno, txarto jarri nuen kortxeteak idatzi nituelako. Eta gero berez beste kortxete batzuk behitu zituen. Ordan, hori aldatu nahi badut, ez dut topatzen zelan egin. Osea, ia gordeta dagoenean ezin aldatu? Vale, eske, justo ikusiet, komentatoretik ikusiet zure bidalketa, eta hor ikusiet sartu dituzula lau kortxete edo zematen zeuden. Bai, a ver. Berez ematen zituela, orduan jarri nituen nik eta gero eman nuenean gorde, eta beste bi, orduan zan, madre mia. Vale, hori... Vale,
egia esan, nik ez da ez ezin aldatu a posteriori ire zenbakia, baina zakit, sartuko nahiz ere egin honetan, eta ea aldatu daiteken. Vale, imaginatzen horrela izangoela. Osa, zu berez, ezagoa zer egin bat sortu nuna, eta hemen ire zenbakia dakat jarreta bat. Orduan, nik imaginatzen dut, ja hemen eskuz aldatu ezakezula. Bale, zer eginean bertan. Bai, hori da. Esarpenetan ez. Bale, ulertu. Hori da. Bale. Eta imaginatzen ja aldatula. Ezakit, orain saltzen ba naiz kalifikazioaren formulan, ea aldatuen bera automatikoki edo nik eskuz aldatu arreten. Bai, automatikoki aldatu gaina. Bai, nik adidearen jarri dut 6, eta ja hemen formulari bai aldatu 6 automatikoki. Bale, aseke hori. Bai, sartu zer eginean, eta aldatu izena eta listo. Bai. Bale, hori zen. Ale, eskerrik asko. Zer. Bale. Bale, beste galerarik edo zarantzarik, honekin lotuta. Bale, bestetik ere bai, ikusten ere bai Elbirak jatzizula foroan aurreko saioaren grabaketa moztu egiten dela. Bai, blokatu egiten dela. Eta bai, horren ikusi egu, bai, zakegu zergatik, deskarga prozesuan, Big Blue botoneko deskarga prozesuan, bazakit zerbaitek akatxoen bat egongo zen, eta blokatu egin da, bai, eta gero igotzen peer-to-bera, sarean eukitzeko bideoa, hori, ikusten da blokatua. Orduan, bitartean, bideoa eukine baina zute ere bai, hor eskura, pasako izuet esteka, dela bideoaren esteka, baina Bigger Blue botoneko zean, txatetikan pasako izuet, bai. Orduan, esteka horretan topatuko zute aurreko saioaren bideo osoa. Eta, printzipioz ikusi egu dena ikusten dela. Osea, bukaerara ikusten da geratu gabe, orduan. Arazoak motzen dugun bitartan behintzat, nahi balima ez zute, hor topatuko ez zute saioaren grabazio osoa akatsik gabe. Bai, lortzen dugun ondo deskargatzea eta igotzea berriz peer-to-bera, baina, bitartean behintzat hor dakazute eskura. Hoi besterik gabe. Bale, eskerrik asko. Egin duk hori, nahiz eta bideoa ikusi eta, saiatu nintzen. Bai. De hecho, eskerrak abisatu diguzun zen, bestela bai ez ginen konturatu dena ikusten ezenik bintzat. Así que, Hori, apuntetxoa besterik gabe. Bai, ez dakit beste norbaitek dakan galderik honekin lotuta edo ja zuzenean modeleko beste dozer ezarpenekin lotuta, Ez dakit dagoen zerbait ikusi nahi zuten edo zerbait landu nahi zuten bereziki edo interesatu zaizuen zerbait edo dena delakoa. Hauek izan diarokorrean nik apuntatu nahiko nituzken bi gauza, tailerarena eta kalifikazio liburarena batez ere, bai eman duen lanagatik. Baina bestera... Ez... Vale. Hori... berez, kalifikazioaren zeregina gaurko zegoen apuntatua, baina, beti bezala berez aste hau ere bai nutzeko egulanak eta egiten juteko orduan. Aste honetan zehar bentsat nik jarraituko errebisatzen zuen lanak, eta zuzentzen edo ekarpenak egiten, hasi que aste hau bai eukizak ez dutela saia asko ez bakarrik kalifikazioarena, baizik eta aurreko beste zereginak edo aldatu nahi metuz dute edo betu nahi metuz dute ere bai,
aste honetan zehar sartzen adituko naiz plataformaan, foroei galderak erantzuten ere bai, hasi que bintzat aste guzti hau ere bai, lasai lanan aritzeko aukera izango ez dute, bai. Eta, bueno, zalantzak argitu bali madia gaur bintzat, nahikoa. Hasi que, ez dakit norbait ez ere gehiago aipatu nahi duen. Bestera ja bukatzen juteko, ja ordu bete kasi dakagu goazela hemen. Vale, hoxe, nire aldetikan hori. Plazerra izan dela, bueno, luze jundazkenean, bai, planifikatu genulako berez bi astelenago bukatzea, baina, bueno, arazo pertsonalak medio luzatu ekin behar izan dugu ikastaroa. Baina, bueno, bentsat, nire aldetikan bentsat eroso izan da zuekin aritzea, hori, lanean aritu zaretelako neten gabe, eta, bueno, ikusi delako ikastako gogori bentsat erakutsi ez zutelako, eta nire aletika bentsat plazera zuekin aritzea. Ikusten zuten bezala modelek aukera asko ematen ditu, guk ikusitugu batzuk, bai? Segurazki beste aletikan zuek ere bai beste gauzatzuk landu izan dituzutela besteren batean, eta bai, espero honek baliagarria izatea, zer dituzten ezagutzekin, eta, hilabete honetan zehar ikusitugu gauzekin, ezagutza horiek ere ikitzen jutea, eta hori, espero aurrerago zuekin lanean batera aditzea, batzuekin jarraituko dut, orain, baina, besteekin bestela espero egu topatzea beste saioren batean, edo, beste dozen lanetan agian ikusiko gare bai. Hasi que hori, nire aletikan hori. Esan dako, aste honetan zerroa indikan jarraituko plataforman lanak begiratzen eta zuzentzen, hasi que horak azutu aukera. Ados, eta nire aletikan hori. Ondo da, eskerrik asko mantzin. Eskerrik asko eta egun. Jarraituko dugu. Bai. Mila esker. Agur. Bai, esker asko bai. Mila esker, danagatik. Bai, berdin, gero arte. Agur. Agur, Mari.